2011ko urriaren 28an, Lan Elkartuko Kooperatiben Espainiako Konfederazioaren, COCETaren, 25. urteurrena ospatu zen Mondragon taldearen egoitza sozialean. Estatuko kooperatiben 150 ordezkari elkartu ziren bertan, eta kooperatibismoak eta batez ere Lan Elkartuko kooperatibek Euskadiren garapenean izan duten berebiziko garrantzia azpimarratu zen. Hasierako aurkezpenen ondoren, COCETak Konfederazioaren 25. urteurrenaren liburua aurkeztu zuen. Kooperatibismoaren historian eman diren gertakari garrantzitsuenak eta sektoreko pertsonaia nabarmenen mezuak jasotzen dira liburu horretan. 25 urteotan, kooperatibismoa ezagutarazi eta zabaltzeko, eta beraz, Lan Elkartuko kooperatiben sorrera sustatu eta bultzatzeko egin den lanaren oroigarri da liburua. Ekitaldiaren azken txanpan, hainbat sari banatu ziren. Juan Jose Barrera Lan eta Immigrazio Ministerioko Gizarte Ekonomiako zuzendari nagusiak bat jaso zuen kooperatiben mugimenduari emandako laguntza eta babesa zein erakutsitako konpromisoa saritzeko. Eta Victor Forgas, COCETako presidenteak beste bat. Horrez gain, kooperatiben nazioarteko aliantzak ere saria jaso zuen. Pauline Green, erakundeko presidenteak, hitz egin zuenaren izenean, Espainiako kooperatiben hazkundea mundu osoarentzako inspirazio iturri dela nabarmentzeko. Azkenik, Juan Antonio Pedreño, COCETako presidenteak eman zion amaiera ekitaldiari, Jose Mari Aldekoa Mondragon taldeko presidentearen eta Gema Zabaleta Eusko Jaurlaritzako enplegu eta gizarte gaietako sailburuaren laguntzarekin. Azken horrek nabarmendu zuenez, 1986tik kooperatibismoak urtean 10.000 lanpostu garbi sortu ditu. Gaur egun, 16 erakunde autonomikok osatzen dute COCETA, eta 17.000 Lan Elkartuko kooperatibaren ordezkari da konfederazioa.